Tabacalera es un centro de creación de cultura contemporánea que abrirá sus puertas en verano del 2015. Concebimos Tabacalera como un ecosistema cultural compuesto por diferentes proyectos, del que seremos principal motor nosotros desde el proyecto cultural de Tabacalera. Entre las instituciones que nos acompañarán está el Instituto Etxepare, la obra social de Kutxa, la Filmoteca Vasca y el Festival de Cine de Donosti. Kultur proiektuak lau area desberdin landuko ditu, lau multzo desberdin, horietako bat laborategi teknologikoak edo hiri laborategiak izango dira. Gaur egun hiri laborategien prototipoa martxan dugu dagoeneko, bomberotako egoitzan, Iriki Labs izeneko proiektuarekin, 2016-ekin partekatua, eta bertan ari gara pixka garatzen prototipo hori. 2015-ean behin hemen instalatzen geranean izango denaren hasi txiki bat da oraingoa. Beste alde praktika artistiko garaikideak landuko ditugu. Hori lantzeko bai eukiko ditugula baliabide desberdinak artistentzako. Esate batetarako hemengo espazio hau erabiliko da proiektu definitu batzuk, jakin batzuk garatu ahal izateko. Egonaldien programa bat ere garatuko dugu, guretzako hau bai izango dela nahiko klabea nazioartekotasun horren kutsua lantzeko, hau da, kanpoko eragileak, artistak, sortzaileak bertara ekartzeko eta bertako dinamika desberdinetan txertatzeko, ez da? Hezkuntza proiektua hirugarren anbito bat da, beste anbito bat, eta guk Tabakalera bezalako proiektuan martxan jartzeko garaian ulertzen dugu edo garrantzia ematen diogu proiektua bertan txertatzari. Hau da, auzoan, hirian eta bar dauden eragile desberdinak ezagutzeari. Laugarren anbitoa edo beste anbitoa da UBIK izango dela mediateka kontzeptu berri bat. Jakinda sorkuntza zentro batean gaudela eta aro digitalean jaiotzen garela, mediateka UBIK zentro edo espazio horrek ere bai bere zerbitzuak berplanteatu behar ditu. Eta sorkuntza liburutegi bezala sortzen da. Egun arrun batean jabetzen naiz eta jabetzea segun eta ze ordutan, ze momentutan etortzean aktibitatea jarduera oso desberdina izango da, ez? Erakusketak bisitatzen eskolako taldeak egon daitezke, talde desberdinak edo, bueno, pertsona bat, ez dakit, trenera bidean badaki hemendik ordu erdira datorrela eta, bueno, sartuko naiz ikustea zer dagoen. Bestalde, zineman, arratsaldez zerbait proiektatuko dela antzematen da, agian musika kontzertu bat dago Kutxako aretoetan, lehenengo solairura iregota, bueno, bazpare UBIKetik pasako naiz iazte liburu atera dituzten orain dagoen programarekin lotuta, ze badakit horrelako gauzak egiten dituztela. Bigarren plantara igo ezkero ikusten duzu, badaudela, hiru lau artista beraien espazio itxietan lanean, baino bide batez bi artista ezberdin ezagutu dira eta sofa batean hitz egiten ari dira elkar trukaketa batetan. Bestalde, laborategietatik pasatzen daztea, bueno, robotikaren inguruan badago tailertxo bat eta LED teknologiaren inguruan beste taldetxo bat lanean beraien kabuz ikerketa bat egiten. Beraz, bueno, pilpilean dago Tabakalera zentzorretan.